Hogei urte dara maguz, hasieran hotela gurasuk sortu ben, urte gogor batzu pasau eta gero neuk hartu neban ardurie, eta eraberien bebai, anai gaztiegaz, turismo aktiboko enpresa bat sortu gendun, leaktibai dana, eta lortu gendun hotela pixkat mendigo izale edo ekintzaientzako bihurtzie, eta hortik hasi gara gure bizitza aurrera ataraten. Azkenin antzoteik guri aporta euskune da bizitzeko modu bat. Bezerukin gauza pilo bat konpartidu, bai momentu oso zaiak egon dira, krisi ekonomikoak egon di, pandemiziape bai, baina azkenin bueltile motie lortutzegu, urterik onenak gabiz bizitzen, eta gure bizitz moduari aurra ikeko posik gauz. Hortik pasau ala, pilo bat proiektu desberdinetan sartu gara, alde batetik LGTBiko turismo aldeko proiektu baten, turismo familiarra, kodigo etikua bebai, kilometro zero, eta orain, zikloturismo munduan bebai sartu nahi dugu, eta bai egiten dugu beti aleginek, alik eta gehien proiektu barrizietan preste goteko gure antzotegi dan etxea mundu mailan ondo kokatzeko. Lehenengo eta behin esango neutzen gauzak ondo pentsetako, lehenengo batzuk esaten da moduan, sentitu, pentsatu eta egin, ez? Ondo formau, numeruk ondoen, proiektu bat bideratu, planteamendu ekonomiko on bat eikie, eta gero preste goti bere bizi modue aldatzeko eta beste gauza batzukin gozatzeko.